gurekin egotea. Jardunaldi hauei amaiera emateko solasaldi txiki bat egingo dugu. Vamos a continuación. Jonar, topaketa hau amaitzeko mintzaldi txiki bat antolatuko dugu. Gizakiek planteatutako ideiak lemapean. Nahiko harrigarria da, ez da, lau aditu ekarri ditugu, alde batera joango naiz. Ikus dezakezunez, lau pertsona lau gizaki dira, zoragarriak, eta zergatik diot gizakiak direla, teknologia aipatu dugu, aurrerapenak aipatu ditugu. Baina gizakiak dira aurrerapenak egiten dituztenak, ez dira inolako pertsona arruntak. Eskuinetik hasiko naiz, Jose Luis Larrea dugu txalobero bat, enpresa eta lurralde lehiakortasunean, berrikuntzan eta jasangarritasunean doktorea da. Jarraian du Steven Dont, ikerlari zientifiko seniorra, Lobainako Unibertsitateko irakaslea, txalobero bat Steven entzat, Lobsang Zopa dugu, ez dugu aurkeztu beharrik, bere hitza gozatu izan ditugulako, eta azkenik Joao Santos, hezkuntzan eta prestakuntzan aditua, Europar batzordean ere aritu da Bruselan, txalobero bat. Esan bezala, hemen ditugun izlariak primerakoak dira, apartak dira, topaketa honi amaiera emateko. Eta hasteko Jose Luis Larrearekin hasiko gara. Zer ondorio atera ditzakezu atzoko paneletatik, zu lehen panelean egon zinen, eta gustatuko litzaidake zu ondorio batzuk ateratzea, eta ondoren izango dugu Jose Luisi galderak egiteko aukera. Nahi duzunean, Jose Luis? Bueno, la verdad es que es un... Egia esan, nahiko zaila da galdera honekin hastea. Ez dakit gizakia garen, esango nuke baietz. Behintzat hori saiatzen gara izaten. Ez dakit oso argi ote dudan, zuri entzun ondoren ea gizak izatea lortu dugun. Baina uste dut, agian ikuspuntu oso kognizista da, lehiakortasunaren ikuspuntutik, behintzat hori ateratzen dut, pertsonak dira garrantzitsuena. Atzo aipatutakoaren laburpen bat egin behar dut, eta beraz, nahastuko zait hemen nik pentsatzen dudana, jendeak esan zuena, nirekin panela konpartitu zutenen esandakoa, eta bar, ez egit gai izango tena izan laburpen hori behar bezala egiteko. Dena dela, gure panelaren izenburua nahiko zabala zen, eta aukera izan genuen ia edo zerri buruz hitz egiteko. Teknologia berrikuntza eta etorkizuna izenburua zuen gure panelak, eta saiatu ginen apur bat ari bat bilatzen hiru kontzeptu hauek uztartu alizateko eta haiei zentzua eman alizateko. Ziurrenik bakoitzak bere zentzu propioa emango dio, baina guk hori egin genuen. Egia da, elkarrizketa oso positiboa izan zela. Nik batez ere kontzeptuaren mundua ordezkatu nuen, baina Pili ere izan genuen. Pili da egunerokotasunean gauzek funtzionatzen dutela ziurtatzen duen pertsonari, bideziketako sarean, bai, izan ere berrikuntzan du dago, baina gero aplikatu beharra dago, baliagarria izan behar du. Maiderrek izan genuen, eta Maiderrek enpresa nahiko txiki bat du, 9-10 lankide dira, eta minbiziaren aurkako sendagaiak lantzen dituzte, beraz oso interesgarria izan zen. Oso modu naturalean aipatu genuen nola lotzen dugun ekintzailetza eta berrikuntza. Egia da, hitz horietako bakoitzak mundu oso bat dakarkidala burura eta orduak eman ditzaket hitz egiten. Egia da, urten poderio zapurua nire burua kontrolatzen ikasi dudala eta horregatik adetu diot Sergio hori ea 5 minutu nituen hitz egiteko. Bestela, moztu arazori gabe. Bera, zein zen gure ari hori? Etorkizuna ez da zerbait datorrena, baizik eta jada ate joka duguna, etorkizunean egon ordez, orainaldian duguna. Batzuetan etorkizun hitzera biltzen dugu, aitzakia gisa orain egin beharrekoa ez egitio. Segundu bat igaro da, etorkizunean gaude eta orain berriro orainaldira. Beraz, etorkizuna orainaldia da. Mundu hau eraldatzen ari da. Iruditzen zait, itzorrek ero eta zentzuk gehiago duela, ez, transformazioa eraldaketa da. Eta zalantzogari ditugu, noski, logikoa da. Aniztasun asko dugulako eta komplexutasun asko ere bai. Baina uste dut,
gauzak egiteko aukera dela. Anistasunik gabe, konplexutasunik gabe, guztiok berdinak ginateke, klonak izango ginateke eta aspergarri izango litzateke, ez da? Makinen kontua ere ari horretatik jarra ezeko. Barkatu idazu, Jose Luis, mikrofono hau erabiltzeko eskatuko dizut, badirudi arazoren bat dugula diaden marekin. Gerturatu apur bat gehiago. Kontua da, gizonok ez dakikula hau erabiltzen. Bai, primera antzuten dizugu. Eraldatzen diren mundu horretan, gauza asko gertatzen ari dira. Eta harrigarriena gertatzen zaiguna, garapen teknologikoari lotutakoa da, eraldaketa digitala eta inguruan dugun mundua. Arrisku handi bat dugu, zer gertatzen ari den ikustea, hori bakarrik pentsatzea, eta ez ikustea beste gauza asko gertatzen ari direla. Demografia erronka ugari ditugu, energiak ere bai, jasangarritasuna, gure munduak gero eta globalagoa eta internazionalagoa da. Enpleguaren kontuare bai, enpresaren dimentsio soziala, beraz, tendentzia horiek kontuan izan behar ditugu. Egoera horietako bakoitzak, aukera ematen du, konsiente izan behar dugula hori gertatzen ari dela. Eta guri nola eragiten dugun, ulertu behar dugu. Niri iruditzen zait, aldaketa bat gertatzen ari dela, paradigma mentala lehen oso espaziala zen, lurraldekoa, eta orain erlazioari buruzkoa da. Esango nuke erabiltzen dugun hizkuntza lenguaia lurraldean oinarrituta dagoela, fisikoari lotuta, materialari, eta mundua ez da aldatzen ari, aldatu egin da. Mundua beti izan da harremanezkoa, baina gero eta harremanezkoagoa da. Produktuak noski garrantzitsua dira, baina hori bezain garrantzitsua dira zerbitzuak. Erakundeak garai batean saileka antolatzen ziren, bai, ondo etorri zitzaizkigun, aurrera egiteko, baina esango nuke erakundek orain beste modu batean funtzionatu behar dutela, elkarri lotutako sareak izan behar dute. Bestela, ez gara gehi izango gauzak abian jartzeko. Jabegoaren irizpidea ere, zerbait erabilizateko jabego hori izatea, egia esan niri, enauen beste kezkatzen auto baten jabe izatea, baizik eta mugitzeko zerbitzu bat izatea. Uste dut, egoera hau mundua ulertzeko modu aldatzen ari dela. Eta teknologia informazio eta hori guztiak funtsezko papera dira horretarako. Paradigma espazial honek oztopoak, mugak jartzen ditu. Adibidez, gure hezkuntza sistema nola dagoen antolatuta ikus dezakegu enpresekiko duen harremanetan. Badirudi urte batzuetan ikasi egin behar duzula eta beste urte batzuetan lan egin. Eta norbait ezpada konturatzen, beti ikasten jarraitu behar duzula, galdu egingo zara. Arazo bat izango duzu. Baina, badirudi, baditugula hainbat aukera, batxilergoa, unibertsitatea, lanbideziketa, ikusi behar dugu batzuek nola egiten duten jauzi beste batzuetara. Gauzak ez dira hain sinpleak, duela 30-40 urte, dena planifikatu egiten zen, eta dena gure aurrekuspenetan sartzen zen. Gizabalia biden planifikazio handiak eta egiten ziren. Baliteke garai batean tresna hori erabilgarria izatea, baina gaur egun aldaketa izugarria da eta gauzak asko aldatu dira. Beraz, gai honen ildotik esan nahi dut albiste onak ere badirela berrikuntzarako. Iruditzen zait, berrikuntza hori harremanezko espazio horietatik ateratzen dela, horiek ulertzeko gaitasun horretatik. Hiru elementu aipatu genituen, atzo, ere ikusi genituen, berezki garrantzitsuak dira aldatzen ari den mundu honi aurre egiteko. Lehen da bizi, gutxi aipatuko ditut, lehiakortasunaren kontzeptua asko eragiten digu enpresen mundutik eta uste dut aldatu behar dugula. Adituak gara enpresen lehiakortasunean, bai? Adituak gara lurralde lehiakortasunean eta ahaztu egin zaigu lehiakortasuna ez dela helburua, ez duela helburua izan behar, baizik eta pertsona ongizaterako elementu edo zerbitzu bat. Pertsonek aurrera egiteko eta hobetzeko balio behar du, eta hori ahaztu egin zaigu. Lehiakortasuna ulertzeko modu berria da, ez dut esaten beste ikuspegi horiek ez errazi gutenik eman, baina funtsezko erutzen zait hori aldatzea. Lehiakortasunak izan behar du gizakiaren ongizaterako zerbitzu bat. Eta horrek erabat aldatzen du debatea, nola
lantzen dugun. Norbaitek esan dezaket lehiakortasuna pertsonen artekoa dela, bai, baina pertsonak produktu bilakatu ditu. Eta hau gainditu beharra dugu, aldatu beharra dugu. Eztabaida hau berrikuntzari era baldotuta dago, hasiera batean lehiakortasuna baliabide naturaletan oinarritzen zelako, gero konturatu ginen kalitatea zela funtsezkoena eta orain berrikuntzara heldu gara. Lehiakortasuna aurrera egiteko gaitasuna baldin bada, transformatzeko are bai, eta beraz berrikuntza izan behar du lehiakortasunak. Bigarren elementua, bigarren gogoeta, beste funtsezko gako bat, ezagutza da. Baina ezagutza ulertu behar dugu ikastearen ondoriozko fruitu gisa. Ezagutza oso garrantzitsua iruditzen zait, enpresa baten arduraduna nintzen, eta beti nuen tentazioa esateko ezagutza ekarri behar dugu, ezagutzari lanbidea hemen behar diogu. Bai, oso garrantzitsua da ezagutza, azaltzen duelako nola helduzaren puntura, baina ezagutza hori ez badugu areagotzen, gero ikasita ez egu baliagarri izango etorkizunera begira. Beraz, ezagutzaren eskala horretan, apur bat azpimarratu genuen atzo, ezagutza lortzeko ikasi egin behar dela. Hitzak agian ez du glamur askorik, baina ikasi egin behar dugu, ikasketa, ikasten jarretu behar dugu. Ez hezkuntza erakundeek, badirudi, unibertsitateetan ikasi ordez, irakatsi ordez, ikasten irakatsi behar dute. Norbaitek irakasten duenean, bi aldiz ikasten duelako, diote. Ezakit bi aldiz, edo agian 50 aldiz irakasten duen bakoitzean. Hori da, aipatu genuen beste funtsezko elementuetako bat. Eta azkenik, berrikuntza aipatu genuen. Noski, ikasketa prozesu bat, eraldaketa prozesua da. Berrikuntza prozesuare bai, beraz. Honek, norbanakoengatik hasi behar du funtzionatzen, ondoren beste pertsona batzuekin harremanetan erakundeak sortuko dira eta erakunde horietan ere irizpide berberak aplikatu behar dira eta eskalaigo herrialdetara edo dena delakotara heldu arte. Zer esan berrikuntzari buruz? Eztabaida asko egon dira eta gure lehen arazoa zera da, lengoaia komun bat eraiki behar dugu. Zer da berrikuntza? Zer ulertzen dugu hitz horrekin? Egingo bagenuke bagenu ikesta bat, eta norbaitek esan beharko balu berrikuntza zer den, ikusiko dugu gauza oso desberdinak ulertzen ditugula. Berrikuntza kolektiboan eraikitzen dugu. Beraz, guztionen artean zerbait eraiki nahi badugu, lehendabizi hizkuntzare partekatu beharko dugu, lengoaia partekatu beharko dugu. Lanbideziketako sarean ari zarete hau egiten, aman komunean dugun lengoaia behar dugu, elkarrekin gauzak partekatu eta elkarrekin lan egin alizateko. Hau esaten digu berrikuntzak, bai, erronka asko ekarriko dizkigu. Eta amaitzeko, errezetaren bat eman beharko banu nire esperientziatik abiatuta, zer faktore iruditzen zaizkin niri garrantzitsuenak kontuan hartu beharrekoak, hezkuntza sistema bat garrantzitsua izateko ni balio eta printzipioekin hasiko nintzateke. Berriro hemen ere eztabaidatu dezakegu zer diren, balio hitzera erabiliko dut. Ondoren teknologiare badugu, baina nire ustez teknologia bigarren mailakoa da, instrumentua da. Teknologia egituratutako informazioa da, premia bat konpondualizateko, baina teknologiak ondo erabiltzen jakin behar dugu. Hau da, balioak, teknologia, ezagutza eta ikasketa hori ere bai. Lidergoa, kooperazioa da lankidetza, eta beste kontu garrantzitsu bat, abiadura. Zer abiaduratan mugitu behar den elementu guzti horien multzoa. Batzuek esaten dute hau dela berandu inoiz baino. Baina nik esan nuke hobeto dela inoiz ez berandu baino. Beraz, berrikuntzaren logika eta ekintzailetza lotu genituen nire ustez kontu bera da. Eta ikusi genuen ekintzailetza prozesuek, adibidez pertsona bat prozesu horretan nahi zen, eta ikusi genuen berrikuntza eta berrikuntza eta ekintzailetzaren arteko lotura. Zer garrantzia duen, beti berrikuntzak ekarriko dituen gatazka horiek. Gatazka konpondu beharra dago eta ez gaitu beldurtu behar. Gai izan behar gara galderekin bizitzeko ez erantzunekin, noski erantzun beharra dago,
galdera erantzun behar diegu, baina ohitu beharra dugu, ez dugu kezkatu behar, erantzunak ez izan da ere. Muga gelditzearen garrantzia ere bai, noski, ezagutzen duguna zara eta goioatea, eta ekintzailetza elementu kapitala dela, berrikuntzaren espresioa. Esango nuke, etorkizuna eraikitzeko konpromezua behar dugula berrikuntzarekin eta eraldaketarekin. Eta etengabe ikasten ari den kultura sustatu behar dugu elementuek kontuan izan da. Beraz, ezagutza, ikasketa, teknologia, lidergoa, lankidetza eta abiadura. Momentuz, hemen geratuko naiz, ez dakit denbora gehiagia esautu dudan, ez esango nuke, sintetizatzeko oso gaitasun handia duzula, oso ondo azaldu duzu, oso ondo benetan, Jose Luis, eta Pisuerga Valladolid ibiltzen dabilenez. Ni galdetu nahi nizuke aldaketak sortzen dituen gatazka horiek nola kudeatu ditzakegun, adibidez berrikuntza Euskadiko lanbide heziketan, nola konpondu gatazka horiek? Uste dut diadena mai zorratu dudala, baina badirudi baietz badoala. Agian publikoari galdetu beharko genioke, nola kudeatu gatazkak lanbideziketan. Enpresen munduan, erantzunkizunak izan ditudanean, herrialde honetan, beste gatazka batzuk direla eta, egia da gatazkak ez duela oso ospe ona. Eta hitz hori ezin bileratan ateatzen denean jendea oso urduri jartzen dela. Baina hori gauzen erroan funtsean dago, gauzak aldatuz gero gatazkak egongo dira. Beraz, ez dakit zuek irakasleok hori egiten duzuen, baina gatazkak kudeatzen ikasi beharra dago, gatazka horiek konpontzeko. Galdera hau panelean aipatu genuen atzo, ni gogoan dut behin unibertsitatean, Deuston aritu nintzen, eta errektoreak hainbat gauza kontatu zituen, hau aldatzen ari naiz, beste hau ere bai, eta sanio naizu, galdera bat egingo dizut, baina ez da trampazko galdera bat ezkezkatu. Gauzak aldatzen ari zarela diozu, gatazkarik izan duzu, ez baduzu gatazkarik ez dut uste gauzak aldatzen ari zarenik. Badirudi, galdera botatzerakoan, gatazkan dituzu, errektoreak esango lukela, ez dago inolako gatazkarik, baina egon beharra du gatazkarrek, benetako aldaketa bat baldin badago. Niri iruditzen zait, atzoko panelean ikusitakoa kontuan hartuta, Euskadiko lanbide heziketako sareetan badakitela nola kudeatu gatazkak, horregatik ari zarete aurrera egiten. Behin baino gehiagotan esan dut, eta ez naiz nekatuko esateaz, adibide oso ona zaretela hezkuntzaren mundurako gustatuko litzateke unibertsitateetan eta batxilergoetan ikustea zuek zer egiten duzuen eta zuen esperientzia baliatzea ziur gatazkak dituzuela, baina ez dut uste zuen aurpegietan ikusten dudanik gatazkak ez direnik konpontzen. Agian hobe litzateke zuei galdetzea, bai geroago izango dugu aukera apur bat beranduago emango diegu txanda galderak egiteko. Gustatuko litzaidake beste galdera bat eginez amaitzea. Oso ondo laburtzen ari zara, nola diseinatzen dira ekintzailetza prozesuak Euskadin? Galdera hau nola erantzungo dunik ba, nola diseinatzen dira orokorrean? Ikus dezagun. Nire ustez, ekintzailetza prozesua berrikuntza prozesua da. Ez da behar honi dezke honi buruz, baina iruditzen zait, ekintzaile berrikuntza sustatzen dutela. Berrikuntza prozesu baten protagonista da ekintzailea, gauzak eraldatzeko. Nola diseinatzen dira? Atzo ere panelean aipatu genuen, bi kontu izan behar direla kontuan. Sare horretan ere, uste dut kontuan hartzen duzuela teknikarekin ere bai. Hori baita horretarako beso armatua. Ulertu behar dugu, berrikuntza kreatibitatetik sortzen dela, baina ez da kreatibitatea soilik. Beste alderdi bat behar du modelizazioa. Hau da, ideia edo txispa hori izatea gakoa da, primeran dago. Eta gizakiok imaginatzeko gaitasun dugu horrek bereizten gaitu, horrek sortzen digu kreatibitatea, ideiak eta bar. Guneak behar ditugu horretarako, kreatibitate hori pizteko,
adibidez, norbanakoarekin, bere buruarekin egindako eztabaida, hori primerakoa iruditzen zait. Baina guneak behar ditugu imaginazio gaitasun hori modu naturalean sortzeko. Beraz, horrek kreatibitatea sortzen du. Baina kreatibitatean gelditzen bagara ez da nahikoa. Enpresa askotan jende asko ikusten dut ideia primerakoa dituztena, baina ondoren paper batean idatzi behar dutenean hori, modelizazio hori, eta ez da hain zaila, paperak inoiz ez du mahai gainean amaitzen. Beraz, jauzi hori kreatibitatea, imaginatzeko gaitasun hori modelo bihurtzea, lenguaia diez modeloa da. Hau da, bestei komunikatu alizatea zuri zer bururatu zaizun funtsezkoa iruditzen zait. Beraz, prozesu horietan oso garrantzitsua da kreatibitatea eta modelizazioa garatzea. Gainera, gaur egun, gauza modelizatu eta prototipoa egiten dugunean, zuik badakizu asko honi buruz, orduan ikusten da ea ideia hori hain aparta zen edo ez. Modelo mota asko daude, kontua ez da gailu bat sortzea zentzu honean. Ez da gehiago dagoeneko existitzen den kontabilitateko modelo bat, adibidez, horrek frogatzen digu nola uler dezakegun zein den ekonomiaren egoera. Hori teknologia mota bada. Uste dut hori garrantzitsua dela. Beraz, prozesu horietan funtsezkoa da bi alderdi horiek artikulatzea. Modelizatzea zera da, gertaera bat prozesu bilakatzea. Horrek esan nahi du, berrikuntza aldatu behar dugula. Aurre ikuspen bilakatu behar dugu. Kultura aldaketa erradikala da benetan. Errai erraietakoa. Adibidez, ama Virginia agertzen bada, bueno, agertu da eta kitxo, niri ez zait inoiz agertu. Zerbait agertzen zaizu, etengabea lanean ari zarenean. Diote sortea dela aukerak eta prestakuntzak bat egiten dutenean. Ez bazaude prestatuta iruditzen zait oso zaila dela hori sortzea. Beraz hori prozedura bilakatu behar da, guneak behar ditugu, lan egin behar dugu horretan. Nik ulertzen dudanez, erakundeetan bertan gune irekiak sortzen dituzue. Hau funtsezkoa da, Winston Churchillek esaten zuen, guk eraikinak egiten ditugula eta eraikinek gure bizitza baldintzatzen dutela. Gure kulturan, bulegoaren metro karratuen arabera, zure balioa gehiago edo txikia izango da. Hau da, hau zer da, metro karratuen aldeko borroka, honek ez du horrela izan behar, gune irekiak behar ditugu, horretan lanean ari zarete ulertzen dudanez. Uste dut, berrikuntza eta ikasketa prozesu hori dan, ez kezkatu amaitzen ari naiz, ziurrenik da mutu zarete, esango nuke sei gune daudela. Uste dut, berrikuntza prozesuetarako, ikasketarako, lehenik estimulua behar dugu. Beraz, guneak sortu behar ditugu estimulu horiek sortzeko. Ez da bai da, hori ere dialogoa garrantzitsua da. Hirugarrena gogoeta, zure buruarekin. Ondoren dator ekintza, praktikotasunera eraman behar dugulako. Ondoren dator divulgazioa, eta azkenik errekonozimendua, eta aitortza. Fase horiek, eta hau esango dut azkenik, espiral bat dira. Ez da zirkulu bat, berrikuntzaren zirkulu oksimoron bada. Gauza bat itxita baldin badago, ezingo da handitu. Neri espiralak gehiago gustatzen zaizkit. Ez dakit dakizuen gaur Bonatxiren eguna dela. 2023ko azaroan gaude, 1, 2, 3, Fibonatxik sartu zituen zenbaki hauek Europan, beraz agian garrantzitsuago izan beharko luke horregatik. Ega Fibonacci sekuentziagatik dela ezaguna, 1, 2, 3, 4, hau da aurreko zenbakiek urrengoa batzen dutela. Eta sekuentzia hori representatzean espiral bat da, Fibonacciren espirala. Eta hori ikusten dugu naturak funtzionatzeko duen moduan, moluskoetan, landareetan, karakolen azalean. Beraz, innovazioa berrikuntza bizitza da. Abantailarik badugu, eta gaudiren aipo bat egin dut, originalitatea, zera da, originera jatorrira itzultzea. Beraz, ez gara gehiegirekin nastu behar, gauza funtsezkoenak dira. Teknologiekin gertatzen dena da,
gauza berriak, arazo, betiko arazoak beste modu batean, konpondu ahal izango ditugula. Oso ondo, Jose Luis, eskerrik asko. Kreatibitatearekin geratuko naiz, modelizazioarekin, eta orain txalo berbat Jose Luisi oso oso ondo azaldu baitu. Eta orain, urrengo gonbidatuari egingo digu, emango digu hitza. Steven, mesedez, laburtuko zeniguke atzoko panela? Ez dakit mikrofona funtzionatzen duen. Bueno, saio interesgarri bat izan genuen atxo arratsaldean. Baina, agian, barkamen eskatzen hasi beharko nuke, izan ere hemen atxo, bueno, euneko gehia gaude ordezkatuta, emakumeak faltu zaizkigu goian, esen atokian, beraz, ba, gainera esango nuke pizkat grisak garela. Ez dugu gizadiaren osotasuna ordezkatzen, hemen. Hemen goian, esen atokian, eta uste dut, ba, ideiak alik eta modu zabalenean eta edatuenean partekatu aldirela, beraz espero dut partekatuko dudana, ba, aspektu edatu hauek ere kontuan hartzea. Atxo 4.0 industriari buruz aldatu ginen 5.0-arekiko aldaketarekiko, eta noski 4.0 industria da, ba, teknologiak dena konpontuko duenaren ideia, baina nire lankideak, profesoreak azaldu zuen jada honen arropuzkeria, teknologiaren arropuzkeria, eta nola teknologiak ez du berritzen berez eta ez du gauzak zorrarazten berez. Ez dakit self-serviz denda batean, egon otesareten Amazonekoa adibidez, baina hor berrikuntza erik ez dago berez. Bezeroaren rikin harreman zuzena dagoenean eta zerbait jaso daitekenean soilik dago berrikuntza. Beraz, pertsona bat janda, behar da pertsonen gandik ikasteko denda hauetan eta berrikuntza sortzeko. Teknologiak ez du berez berritzen. Hau, gizakiok egiten dugun teknologiarekin, honela berritzen dugu. Beraz, urrengo galdera da, zer behar dugun berritzeko. Ba, teknologia behar da, alegia. Beraz, debatea da, nola igaro teknologian zentratuta gauden egoera batetik 5.0 industriara. Industria honek pertsona jartzen du ardatzean, eta ez soilik pertsona edo indibiduo gisa, baizik eta taldearen barruan. Nik esango nuke, ez dela soilik gisa aspektuan ardatza jartzen, baizik eta baita aspektu sozialean, langile taldeak behar dira, ba, egoera konpontzeko, egoera aldatzeko, debateak egon behar dira, eztabaidak egon behar dira enpresa mailan, elkarrizketak egon behar dira sindikatuekin baita, ba, aldaketak sortzeko eta ikusteko ea berrikuntza sor daitekeen eta erabil daitekeen, ba, gure lankideak azaldu duen bezala, azaldu du, ba, oso prozesu konplexua dela ekonomian, eta berrikuntzaren kudeaketan betitze egiten da heriotzaren aranari buruz, eta hori ez da zerbait txarra. Hori da, ideia bat izatearen momentutik igarotzea, eta momenturen batean ba, zerbait probatu dezakezu, eta ideia hauek ba, lehenengo fasean geratzen dira, ideia bezala hiltzen dira, eta ez dira gauzatzen. Heriotzaren aran horretan geratzen dira, eta aratago doazenean, ba, ja berritu nahi duzu, eta ideia horiek implementatu nahi dituzu zure enpresan adibidez. Bigarren fase honetan, teknologiak landuko dituzten pertsonekin lan egin behar duzu. Eta berrikuntza berekin lan egiten da lan esparruan, ideia gisa, horrela, ba, aldaketa hauek errealitate bihurtuko dira. Beraz, heriotzaren arana ez da bakarra, bi heriotzaren arana daude. Industria 5.0 industriak egoera bat sortzen digu, aldaketak implementa daitezken egoera bat. Gure panelean, atxo, hitz egin zen, ba, beti kontsientez garen gauza askoz, 5.0 industriari buruz ari garenean. Oiateriko bat da, ba, batxutan asko pentsatzen dugula enpresan dietan, eta badakit hemen, ba, enpresa asko daudela, Euskal Herrian, eta berritxaile handiak daudela baita. Ziur nago, euneko laurogeita mar, laurogeita mabos, laurogeita meretxiak, enpresa txiki eta ertainak direla.
eta praktika oso ezberdinak dituzte lauren eurekiko. Haiek ulertu behar duten nola bideratu behar dituzten prozesu hauek, eta nahi baldin badugu enpresa hauek arrakasta izateko, ezin dugu egin besterik gabe esan, ba beitu, ba giza baliabide eta berrikuntza baliabide hauek dituzu eta nahikoa da. Ez, elkarlana behar da, enpresa txiki eta ertainen artean sareak sortu behar dituzte. Hori oso garrantzitsua da, eta sare garrantzitsuenetariko bat da lanbide ziketaren arloa. Lanbide ziketari buruz hitz egin genuen atzo. Aldaketa agente oso garrantzitsua baita esparru honetan. Beraz, lanbide ziketako sektore profesional on bat izatea motore garrantzitsua da hau bezalako eskualde batean. Atxo hitz egin benoen elkarrizketa batean, hau oso ondo egiten duzu Euskadin. Ni padara matxa eta 15 urte ona etortzen, eta beti etortzen nintzenean, beti galdetu egiten zen Finlandiari buruz, Suediari buruz, herrialde nordikoi buruz, herrialde oso atsegin baina hotxak, eredu berritzaile liluragarriak dituzte, zer ikasi dezakegu ereduei buruz, baina nik esan bezala badaramat 15 urte ona etortzen, eta uste dut zuek esportatu dezake zuen zerbait daukazuela, herrialde nordikoetara edo nora. Eta puntu garrantzitsu batzuk azpimarratu nahiko nituzke. Sareak adibidez, Unai irekin egon naz aste honetan, non zaude Unai? Hortxe zaude. Unai irekin egon naiz Altunan, bere zentroan, primerako lekua da, eta han ikasleak ikusi alditugu teknologiekin, eta enpresak dituzten sareekin ikusi alditugu, eta hortik asko ikas dezakegu. Horretaz gain, euskaldun gisa oso arro zaudete egiten ari zaretenaz. Eta arrotasun horri aprobetxatu egin daiteke, horretaz asko ikas dezakegu. Badago sarelanarekin lotutako beste gauza bat, eta da mundu guztiarekin dagoen lotura. Denok zaudete hemen lehen lerroan, politikariak zaudete hemen ekitaldi honetan, eta hori harrigarria da. Eta egoera hau baita beste leku batzuetan eman beharko litzateke iparraldean. Han, zentroek bakarrik lan egiten dute eta kitxo hori da guztia. Beraz, hau da ikas dezakegun beste gauza bat. Badaude beste hainbat kontu. Unai, Alexia eta Irurok interbentziola batean lan egiten ari gara, Learning Factory, edo lan ikasketa fabrika, enpresetan erabiltzen ez diren teknologiekin lan egin dugu, enpresa 4.0ak ditu eta gero ez daude, giro esperimental batean, eta hor ikasleek enpresekin batera esperimentatu egiten dituzte teknologia hauek, eta ikusten dute zer erabil dezaketen euren enpresetan, eta handik abiatuta hautatu dezakete interesetzen zaien. Hau zerbait oso interesgarria da. Atxo 4.0 industriari buruz hitz egiten genuen, eta nola 5.0 industriara aldaketa gauzatuko den, eta aipatu genuen zer ikas dezakegun zuen gandik, eta hau da partekatzen jarraituko dudan zerbait. Unairekin eta beste jakitun batzuekin lan egiten jarraituko dugu 5.0 proiektu honetan, eta saiatuko gara zubiak eraikitzen transizio honetan 4.0 eta 5.0ren artean euskal eredua implementatzeko Europa maila osoan informaziorako eta ikaskuntzarako. Eskerrik asko. Zure hitzak labur biltzearen, atxo panelean erronkei buruz hitz egiten genuen berriztasunaren arloan, transizio honetaz, alababan atxo hitz egiten zuen lanbide ziketari buruz Euskadin, baita hitz egiten zuen esportazioei buruz, balioak esportatzeari buruz, balio garrantzitsuak lanbide ziketan Europara esportatzea, ez da Euskal Herritik. Beraz, Steven, zeintzuk dira esporta daitezkeen balio horiek Euskal Herritik Europara? Steven, zer uste duzu inporta daitekeela? Edo esporta daitekeela Euskal Herritik Europara? Eskerrik asko galderagatik. Gustatuko litzaidake industria 5.0 kontzeptuarekin hastea,
ez dakit denok ote dakizuen ba, zer den, zer egiten ari den Europa mailan kontu honekin. Badago 5.0 praktikako elkarte bat duela bi aste hasi zen eta maiatzera arte iraungo du. Eta 5.0 industriaren ideia honetan jarduten da. Azaldu dudan legez, 4.0 industriak gehiago zerikusia du teknologiarekin, onurekin, eta orain beste fase batera pasatu gara. Fase berri honetan pertsona dugu erdigunean eta gizartea dugu, ardatz bezala. Ez dugu soilik individuari buruz hitz egiten, baizik eta lankidei buruz, eta parte interesatu ezberdinei buruz elkartuta, el teknologia asko erabil daitezke ba gizarte hobetzeko. Bigarren ideia jasangarritasuna izango litzateke. Enpresei nahi dutena egiten uzten diegu eta orain prezio hori ordaintzen ari gara. Hori dela eta ba orain egoera ezberdin batean gaude, enpresek lidergoa hartzen dute eta hori egin behar dute ba, negatiboak izateko emisioetan edo emisio gutxi izateko, ez dakit norbait joango den eskiatxera negu honetan. Espero dut norbait egotea plan horrekin. Baina noski, politika jasangarriago bat behar dugu enpresen aldetik. Egoera hau kudeatu behar dute, euren baliabideak kudeatu behar dituzte, eta gero azkenik erresilientziaren elementua dago. 5.0 industria oso konplexua da kontzeptu hau. Laur bilduz, ba, kudeaketarekin dauka zirikusi, aldaketaren kudeaketarekin. Horrela, baliabide, beharrezko baliabideak ditugula ziurtatuko dugu etorkizunerako, baliabide horiek alferrik erabiltzen ez ditugula. Ideia mota hauek martxan jarri izan diren praktikak dira, enpresa batzuen aldetik, baita enpresa txiki eta ertain batzuen aldetik, naiz eta informazioa osoa ez daukadan esan dezaket Mondragon bezalako enpresek ba, jarduten direla laurronetan eta adibideari direla 5.0 industriari dagokionez Europan. Izan ere, ba, bileraren hasieran hasi aipatu ziren duela bi aste eta bihar arrasaten egongo naiz han Mondragon enpresan esperientzia honetaz gozatzen. Ideia hauek dira esportatu behar direnak. Ideia hauek dira erakutsi behar direnak adibide gisa, ba erakusteko zer egin behar dugun etorkizunera hurbiltzeko gizarte gisa. Balioak, erresilientzia, lanbide ziketarien balioak Euskadin, hori oso garrantzitsua da, jarraituko dugu gure hirugarren gonbidatuarekin, Lobsang, zure txanda da. Eskatuko nizuke mesedez pizka bat ba, laburbiltzea, ba, zure txat atxoko panela laburtzea, ba, zertaz aritu zineten eta zer ondori ateral ditugun. Bueno, eskatu behar dizuet mesedez ni ulertzea eta nik ikusten ari naizen mundua oraintxe bertan niretzat harrigarria dela, ezta? Niretzat hau da, ba, zuei ba, gure adimen konplexu buruz hitz egitea bezala eta esango zenukete zer da hau. Ba, niretzat hau ere, ba, esaten dut zer da hau. Niretzat hau mundu oso bat da. 17 urtez aldenduta egon nintzen mundutik eta pixka bat konektatuta egon nintzen, ez guztiz ez konektatuta, baina hala ere hau handi egia da niretzat. Nik ez dakit ezer honi buruz, ez daukat ezagutza haiek azaldu duten azaltzeko, haiek baitira honetan profesionalak, eta nik uste dut ba, beste norbait egon beharko lukela ni baino. Eskertzen dizugu, baina ziur gaude jendeak zure hitzak eskertuko dituela, eta zure ikuspuntua ematea eskertuko duela. Zure ikuspuntua komplementarioa delako, niretzat aurrera pena egin dira munduan, mundua garatzen ari da, eta garrantzitsuena da garapen hori baliagarria izatea etorkizunerako. Eta batez ere gizakien zorionerako. Garapen hau, maila hauetan, ez baldin badu balio, gizakia zoriontsuago izateko, munduan gozeteak murriztiko, familiak babestuta egoteko, gizakiak gizaki giza garatzeko, ba orduan agustiak bai izango du balioa. Itxaldi guztietan entzundu ditu ideia interesgarriak,
eta konprobatu dut ez dela etika individuala hasten eta etika soziala ere ez dela hasten eta ingurumenarekiko etika ere ez dela hasten. Geure burua zaintzeko behar dira ideia hauek, elkartea, gizartea hartu behar da kontuan, izaki sozialak ara, oso garrantzitsua da gizartea, interdependentzia daukagu, geure artean, beti dago interdependentzia lege ukaezin bat, ezin dugu ahaztu, geu garenaren artean, geu garen uste dugunaren artean, beti dago dependentzia bat. Gure eta gizartearen artean, ez gaude aldenduta, ez gauden alduta, hori kontuan hartu behar dugu. Interdependentzia lege bat dago. Gure eta bizigaren mundu fisikoaren artean. Ikuspuntu hori ez dugu galdu behar inoiz. Gizakiok dugun inteligentzia hori, eta gauza rigarriak sortu izan ditu, eta horiek gizakien zerbitzura egon behar dute. Horrek ezin du gizakia kontrolatu alderantziz izan behar da. Hemen itzaldi batzuetan aipatu den legez. Gizakiaren bolio garrantzitsuak ezin dira galdu. Guztiaren gainetik egon behar dute. Horregatik dira oinarrizko printzipioak. Gizakiaren oinarrizko printzipioak. Eta horiek garatu behar ditugu, horiek ezarri behar ditugu. Eskoletan adibidez, lanbide ziketan. Eta osagarri horiek, ezaugarri horiek garatuz gero, beste ezaugarri batzuk izan da ere gure burmuinean noski, arreta hori, askotan aipatu dut, arreta hori garatu beharra dugu, arreta zoragarri hori. Arreta hori esker munduarekin kontaktu estuagoa izan dezakegu. Horrela kontzentratuago egongo gara eta kontzientzia gehiago izango dugu une horretan. Eta horrela, ulertuko dugu guk egiten dugunak zer eragin duen munduan, eta munduak nola eragiten duen zer inpaktu duen gugan. Pentsatzen dut, gizakiarengan fede izan da, nik betidanik izan baitut fedea gizakiarengan, gizakia zintzoa delako naturaz, baina egia da akatsak egiten ditugula, balitekelako agian ez ezagutzea, ez jakitunak izatea, eta norbaitek hori ikusarazi behar digu. Horregatik ikus dezakegu pertsona batzuk zoragarria direla, sekulako adimena dutela, adimen osasuntsua, eta guztiok dugu adimen hori izateko sarbidea. Gizakiaren ongizaterako zerbitzuan lanean dauden garun edo adimen horiek aldaketarako gaitasun hori, materia fisikoa alda dezakegu eta eraldatu dezakegu, eta iritsiaren puntura heldu gara. Orain kontrolatu dezakegu materia gainerakoen zerbitzura jartzeko, espero dugu gizakion edo gainontzekoen ongizaterako, ez kalterako. Dena adimenatik dator, gure adimenak sortzen du hori. Eta gure adimenak osasuntsua izan behar du. Gai izan behar du gure adimenak bere burua ulertzeko, zer egiten duen ulertzeko, ulertzeko guk egindakoak gainerakoengan inpaktua duela, eta gure mundu fisikoan ere bai. Guztiok ikusi ahal izan dugu, azken urteotan zehar, zientzialariak, adimen zabalagoa duten pertsona horiek mundua erreparatzen dutela, eta esan digutela, mugetara iristen ari garela, mundua kutsatu dugu, mundu fisikoa kotxatu dugu egora batzuk direla eta hori kontatu digute, jakinarazi digute arriskuak daudela, guk egin ditugunekin zek arriskuak sortu dituztela mundu fisikoan. Gauza bera gerta daiteke giza garunarekin, giza adimenarekin, gure adimena kutsatu dezakegu ez badugu zaintzen. Eta une jakin batean, adimenak ezingo du bere burua ulertu eta ez du ulertuko kanpoan zer gertatzen ari den. Funtsezkoa da beraz gure garunaren osasuna mantentzea, gorputzaren osasuna aipatzen dugu noski, baina gure garuna, gure adimena ere zaindu behar dugu, ulertu behar dugu sekulako gaitasuna eta potentziala duela. Orain arte egindako guztia gure garunetik atera da. Beraz adimen horrek gauza asko ekin ditzake.
Bai, onerako, bai, txarrerako. Horregatik da, hain garrantzitsua, eta hori paneletan entzun dugu, etorkizunean, tresna eta teknologia hauek maneiatzen dituzten pertsonek jakitea, prestatuta egotea, eta niretzat funtsezkoa da zentzu horretan prestatzea. Hau da, printzipioak argi izatea, zer den gizakia izatea, eta jakitea potentziala duela norabide batean edo bestean joateko. Lopsan, galdera bat egingo dizut, zientzia aipatuzu, zure barne zientzia hori ez da, barruko hazkuntza hori. Ikuspuntu kontemplatibo horretatik, progresua aurrerapena egiazkoa da edo ilusioa da. Benetan egiten dugu aurrera kanpoan onarritzen garenean, edo beti barrutik hasi behar dugu. Bai, noski, benetakoa da, erreala da. Errealitate batean bizi gara. Bai, nik garapenari egiten nuen referentzia, ea benetako evoluazioa dagoen. Bai, bai, noski, benetako garapena dago. Txorakeria litzateke ez dugula evoluzionatzen esatea. Gizakiak, pentsatzen duenean, kanpoan, fisikoa maneiatuz eta hori eraldatuz, ongizatea sortzen du, zoriona sortzen du. Horregatik garatu da inbeste. Baina, pentsatu behar duguna zera da. Guk, kanpoko mundua maneiatu arren, materiala transformatu arren, hori egiteko gai izan arren, gizakiaren ongizatea buruan izan da, bai, hori horrela da noski, baina ez da nahikoa gizakiak desio duenerako. Ongizatea eta zoriona, hori ezin dugu inoiz galdu. Ez da nahikoa, benetako zoriontasuna, gizakiaren ongizatea barruan dugu, bakoitzaren barnean. Bai, kanpokoak lagun dezake, gure ongizatean, aurrerapenean, sufrimendua murrizten ikusi dugu, pertsona asko kazaldu dute paneletan, aurrerapen teknologikoa eraikinetan, komunikazioan, asko betu da, gizakia lasaiago hobe bizi izateko, baina frogatu dugu ez dela nahikoa gizakia benetan zoriontsuago izateko. Hori da, ez da egiten ondo azaldu dudan nire burua, baina zuk oso ondo azaldu duzu, zoriontsu izateko garapen horretan, arreta jarri behar dugu, noski egia delako, baina kontzientzian balio jarri behar dugu. Hori da, hori ez da dugu galtzen, ondo joango gara. Gizakiak gaitasuna erabiltzen du, gizakiaren gaitasuna erabiltzen du, gaitasun kognitibo hori ulertzeko, fisikoa, inguruan duguna, sakondu alizan dugula, eraldatu alizan dugula gure onurarako, baina baliteke gauza beragin berrizatea adimenarekin. Adimenak bi posizio ditu, kanpora eta barrura. Askotan, orain arte, kanpora begira izan dugu eta begira nola itxi garen. Beraz, ez dugu aztu behar beste posizio hori. Gure kontzientziak beste gaitasun badu bere burua ulertzeko eta zer egiten ari den ulertzeko. Jakiteko baita ere zeintzuk diren gure erantzukizunak, gauzak munduan egiten ditugunerako, besteekiko eta bizigaren munduarekiko. Eskerrik asko zure hitzagatik, Lopsan, oso baliagarriak, txalo bero bat, Lopsan, zopa maisuari. Benetan, eskerrik asko zure ikuspuntuagatik, eta orain Joao Santosen txanda da. Eskatuko dizut laburpen txiki bat egitea atzoko jardunaldiari buruz. Eskerrik asko, lehenik eta behin aztertu nahiko nuke jada nagoela Europar batzordean, hori aipatu duzu lehen, baina orain erretiro hartuta nago, duela 9 hilabete erretiratu nintzen, Portugalgo herri txiki batean bizi naiz. Bai, bai, egia da, ditua nintzela, lehenik eta behin, eskerrik asko Jorge, Inigo, eta gainerako guztioi, egia da erretiroa hartuta nagoela, baina zoragarria da zuek ni gonbidatu izana. Izan ere, bi egunotan entzun dugunak frogatzen du zer den Euskadiko lanbide heziketa. Guztiok hemen gaude harremana dugulako lanbide heziketarekin. Baina eztabaida gehienak ez dira lanbide heziketa berari buruz izan, horrek erakusten digu Euskal Herriak zer ikuspegi duen lanbide heziketari buruz.
atzo eta gaur, hainbat pertsona ikusi ditugu, eta ikuspegi zientifikoa eskaini digute. Zein den gure ekarpena, zer egin behar dugun. Filosofiaren eta hezkuntzaren esentziaren ikuspuntuare izan dugu, zein den gure lanaren zergatia edo helburua. Gainera, perspektiba espirituala ere entzunal izan dugu, eta horrek esaten digu, kontua ez dela soilik hazkunde ekonomikoa, baizik eta gizakia, gizarte gisa eta hezkuntza sisteman ongizatea eskaini diezaiokegu gizakiari, eta hau ez badugu lortzen gainerakoak ez du balioko. Beraz, eskerrik asko Euskal Herriko agintariei ni gonbidatzeagatik, eta ikuspegi hauek guztiak ezagutzeko aukera emategatik, horrela hobetu ulertuko dugu zer egin behar dugun lanbide heziketan. Eta panelera itzuliz, gure panela oso interesgarria izan zen. Mundu mailako nazioarteko erakundetako jendea izan genuen, berrikuntzakoak, prestakuntzakoak, profesionalak. Eta horrek erakutsi digu, edo albidetu zigun gure panelak bizati izatea. Alde batetik apur bat erotu egin ginen, gure gaia imagina ezina izan zelako. Beraz, lehen zatian zera planteatu genuen zer den imagina ezina. Beraz, lehen zati bat hori izan zen eta bigarren zatian errealistago izaten saiatu ginen. Augustia jakinda zer espero dezakegu etorkizunera begira. Eta zer egin dezakegu lanbide heziketako sistemarekin etorkizunera begira. Beraz, lehen fase kreatibo horretan, hiru agertoki planteatu genituen 2050erako lanbide heziketari dagokionez. Ez dakit ala izango den, baina pentsatu genuen 2050garren urtean interfaze moduko bat izango dugula gaurunean. Pelikulak aukeratzen ditugu moduan Netflixen, nola baiteko plataforma bat egongo da, eta esan diezaiokezu adibidez, euskara ikasi nahi dut plataforma horretan. Edo informatikari buruzko zerbait ikasi nahi dut, informatika kuantikoari buruz. Beraz, interfaze hori deskargatu, gaitasunak eta ezagutzak lortu eta ikasiko duzu. Badirudi erokeria iruditzea, baina ez dut uste hain besterako erokeria izango denik, izan ere esperimentu asko ditugu. Atzo Jorge Arevalok aipatu zigun, teknikara joaten bazaretea txaldean ikusiko duzuen. Dronak ikusmenarekin, garunarekin kontrolatzen ari gara, etxetako pertsianak begiekin soilik jeitsi ditzakegu. Beraz, badirudi gauzak sinestesinak izatea, baina baliteke horrelako interfazak izatea buruan. Zer esan nahi du honek hezkuntza sistemarentzat? Gaitasunak interfaz hori integratuta ikasiz gero, zergatik izango da beharrezkoa eskola bat, zentro bat izatea, zeintzu dira inplikazio etikoak? Demagun agian euskara ikasteko pakete bat ematen dizutela, baina virus bat sartu dizutela eta pertsona zital bihurtzen zaituztela eta gainontzekoak ez dituzula kontuan izaten. Beraz, implikazio etiko ugari daude. Hori erokeria litzateke, baina ingenieritza genetikoaren ikuspuntutik gaur goizen ere entzun dugu. Adibidez, demagun, txikian nintzenean amets bat nuen, nik musikaria izan nahi nuen, oso txarra naiz, baina bueno, gitarra bat erosi nuen, beste instrumentu batzuk, baina horrek ez du esan nahi ni musikari ona izatea. Ez dut gaitasunik, hainbat soinu mota bereizteko, baina gustatuko litzaidake nire ametsazelako. Beraz, ingenieritza genetikari esker, gaitasun horiek, pertsona askok dituzte, musikarekin harremana izan da. Baina balitekenik gaitasun horiek ingenieritza genetikoari esker lortzea. Gaur adibidez CRISPR aipatu dugu eta ikusi dugu genetika alda daitekeela, begiaren kolore alda daiteke. Beraz, etorkizunean ingenieria genetikoa erabili dezakegu agian gure memoriaren gaitasuna areagotzeko, gure memoria erresilenteago izateko eta modu errazagoan gauzak ikasi ahal izateko orainaldiarekin alderatuta. Esan bezala, agertoki hauren nahiko eroa da, baina baliteke 2050erako ez izatea hain eroa. Eta hirugarren eszenatokia litzateke etorkizunean errealitate virtualeko akademiei esker ikastea. Zer da akademia virtuala? Badakigu errealitate virtuala existitzen dela, betaurreko batzuk jarri eta beste toki batean ikusetak ez zure burua. Demagun, erromatar imperiari buruz ikasi nahi duzula.
akademia virtual horretan kolisioan egon zaitezke, Erroman. Duela milaka eta milaka urte. Han gertatu zena ikus dezakezu, presentzian imertsibo bati esker. Berriro ere, badirudi nahiko erokeri handia dela, baina ziurrenik errealitate bihurtuko da. Gure panelean, batez ere, lanbideziketako jendea zegoen, eta nik hainbat galdera planteatu nizken. Zuk uste duzu hau posible izango dela? Eta ia inork ez zuen esan hau gertatuko ez denik. Esaten zuten, ziurrenik gertatuko zela 50ean, edo ziur zutela gertatuko zela, agian zalantza zituzten beste batzuek. Baina lanbideziketan, burua irekia dago, hau da, badakite modu askotan evoluzionatu daitekela, enaiz xetasunetan sartuko, baina implikaziotikoak ere aipatu genituen noski, benetan manipulatu nahi dugu ADN-aren genetika zerbait ikasteko, baliteke hori helburua izatea, baina berriro ez dut gai hau aipatuko, hori izan zen gure panelaren lehen fasea, fase kreatiboa. Eta bigarren fasean, noait lur hartu genuen, eta teknologia adimentsuak, aipatu genituen, hiru mailan eragina izan dute, alde batetik lanbideziketako erakundeetan, eta ikusi behar dugu nola erabiltzen ditugun teknologia horiek ikasketa prozesuetan. Egiten den edozer gauza, beti ere helburua kontuan hartuta izan behar da. Zergatik aplikatzen ditugu teknologia adimendunak? Zergatik erabiltzen dugu adimen artifiziala edo errealitatea areagotua? Beraz, lanbideziketako erakunde gisa, teknologia horiek ez da besterik gabe hartu behar, baizik eta laguntzen digutelako gure helburuak lortzen, bai irakasleen helburuak, bai ikasleen helburuak, bai gizartearenak ere. Hau oso garrantzitsua da, eta noski ez dugu elementu hau ahaztu behar, ez dugu irakasleen rola galdu behar, ahaztu behar, horiek baitira, informazio guztiaren eta egiten dugun guztiaren iturria. Pertsona horiek ez badizkiegu gaitasun beharrezkoak ematen, ezingo dugulako emaitzei buruz asko espero. Beraz, elementu garrantzitsua da pertsona hauek ardatzean mantentzea eraldakuntzan. Bigarren elementu nagusia izango litzateke ikasten dutenentzat eta zer esan nahi dute teknologia inteligenteek ikasten dutenentzat? Ba, lehenik eta behin, teknologia inteligente hauek erabiltzen jakin behar dute eta horrez gain, ba, beharrezko kompetentziak behar izango dituzte lan merkatura abiatzen direnerako. Hori ere eraldatzen ari da teknologia inteligenteeken. Hirugarren puntua izango litzateke zein den kompetentzia eta teknologia inteligente hauen inpaktua lan merkatuan eta gizartean. Guk lanbideziketan hartzen ari gara, barneratzen ari gara kompetentzia hauek, baina lan merkatu aldatzen ari dira. Bizitzak aldatzen ari dira, ba, etxetik lan egin aldelako, urrutitik, ba, adibidez hemen badaukat lankide bat, Herbereetakoa, eta berak uste dut Espainiatik lan egiten duela. Adibidez, beraz, ba, teknologia inteligenteek gizarteak aldatzen dituzte, ikasteko moduak aldatzen dituzte, ni Maldibetan egon naiteke, eta zerbait ikastezaket, edo zer, eta hori edozein plataformekin egin daiteke. Lanbide heziketaren sistema erne egon behar da horrekin. Ikusi behar du zein aldakita dauden gizartean, ez soilik enpresarloan eta ekonomian, baizik eta elkartean bere osotasunean nola lan egiten dugu, ba, gizarte gisa. Lanbide heziketak pauso horiek jarraitu behar ditu aldatzeko eta egiten dena, ba, aldatzeko, ba, titulazio gisa, eduki gisa, edukien ikasturten kurtsoetan, ba, ikasleak ahalduntzeko eta ikasleak sortu dugun gizartearen parte izateko. Ez dugu soilik individuan pentsatu behar, ba, erraminta ekonomiko gisa, baizik eta lanbide heziketan pentsatu behar dugula pertsonak sortzen direla hiritarrak izateko. Ikaskuntza ez da neutroa. Irakaskuntzan egiten duguna da zerikusia dauka sortu nahi duzugun gizartearekin. Ez dugu gizarte bereko ja sortu nahi, ez dugu soilik kapazenetan edo onenetan pentsatu nahi, ez dugu horrelako gizarterik nahi. Denok zaindu nahi ditugu gizartean eta horretarako hezkuntza sistema ona izan behar dugu. Hezkuntza sistemak sarbide eman behar die guztiei, denez arduratu behar da. Baita zailtasunak dituztenez ere, ez soilik onenez.
Beraz, irakaskuntza neutrala da. Zer ikusia dauka eskuntzak daukan rolarekin, edo guk uste dugun rolarekin. Horrela justuagoak izango gara. Ezin gara berritzaileak izan, ekitatean pentsatu gabe eta eskuntzan pentsatu gabe. Ordu asko zitxe egiten jarraitu alko nuke, baina badakite agortu zaidala denbora. Hau esan nahi nuen besterik ez. Eskerrik asko. Oso interesgarria esan duzun guztia, zure atxoko panelari buruz, pizkat laburpentxo batzuk egingo ditut, lehenik eta behin eskertzen dut zerkako konpetentziakoak izatea, gaurko kontzeptu ere bada, filosofiaren, zientziaren eta espiritualitatearen ikuspuntutik ikusi dugu etorkizuna, eta berak ba esker handiz hitz egiten zuen hiru disiplina hauek kombinatzeaz. Ba, zientzia fikzioaz hitz egiten ari garela dirudi batzuetan, ba, ezagutza hain erraza izatea, ezta, ba, nolabait gailu bat jartzea buruan, eta horrela ba, liburutegi virtual bat izatea, ezta, orain ba, Netflixera bezala. Horrez gain hitz egin du baita ba, ingenieria genetikoak dituen aukera guztiei buruz eta kate virtualei buruz. Azkenik, bigarren fase batean horren inpaktua edo ondorioak aztertu egin ditu lanbide heziketan ikasten ari den jendean eta lan merkatuan. Noski baita, ba, ikasten ari den jendearen eta gizartean arteko harremanan eta hortik zer ikasi alden eta zer suposatzen duen hiritarra izateak. Jok ere etika aipatu du etikaren rola, ba, aurrerapen hauetan guztietan, eta pizka bat gehiago sakondu nahiko nuke Joao etikan zeintzuk izgutzitan. Zeintzuk izango alko lirateke etikaren fundamentuak, ba, nolabait norabidea esgaltzeko aurrera bide honetan. Nik uste dut bi aspektu hartu behar ditugula kontuan, batez ere. Ekitateari buruz hitz egiten dugunean lanbide heziketan, aspektuetariko batek sistemarekin berarekin du zerikusia. Hemen ekitateaz ari naiz, inklusioaz ari naiz, ba, teknologia inteligenteak erabiltzen ditugun hoiek denoi heltzea bermatzeko. Badakigu teknologia inteligente edo adimentsu hauek dirua kostatzen dutela. Pandemian ikusten genuen, ba, familia txiroetako umeek batzuetan ez zutela interneterako sarbiderik. Beraz, teknologiak diskrimina dezake gure gizartean, kontuz ibili behar dugu horrekin. Ekitatearen eta inklusioaren kontuan, ba, zailtasunak daude, denoi heldu behar zaigu teknologia. Edozein teknologia mota, inteligente mota, ba, denok aldundu behar gaitu. Eta denok berdin tratatu behar gaitu. Kasu guztietan, ba, egin behar dugu, ba, teknologiak, ba, ezberdintasunak ez areagotzea gizartean, hori kezka handia da. Horrez gain, badago etikarek kin lotutako beste zerbait, algoritmoen ba, arazoa, ez da? Azkenean, ba, ba, kontratazioa daukagu. Enpresa batek langilea kontratatu nahi bade ditu, ba, algoritmoak egongo dira, milaka kurrikulum egongo dira, eta hor, arazo bat zor daiteke. Ba, azken finean, enpresak nahi dituen arazoa, langileak dira, ba, ondo ezitako gizon zuriak, batzuetan. Eta algoritmo hauek, ba, arazo hau, hauek areagotzen dituzte kontu zibiltzen ez bagara. Arazo hauek kendu beharrean ez diskriminatzeko, ba, arrazaren edo sexualitatearen arabera, ba, elementu garrantzitsuak dira eta kontuan hartu behar ditugu. Badaude etikarekin zerikusi duten beste bi elementu. Implikazio handiak dituzte lanbide heziketan eta teknologia dimentsuetan. Pribatutasuna, adibidez, nola bermatu dezakegu pribatutasuna egotea teknologia inteligenteekin? Nola bermatu dezakegu pribatutasuna, ba, gizarteak teknologia horiek onartzeko? Bermatu behar dugu teknologiak horiek erabiltzen baditugu ez dira gure aurka itzuliko. Hau da, ikasleek egiten dutena inteligente hauen bidez, ba, zentroetan, enpresariak berak ez onartzea kontratatzen zaituenean. Hau da,
teknologia dimentsu hauek ezin dituzte gure pribatutasuna hautsi. Azkenean badago gardentasuna erabakiak hartzerako orduan, beste puntu garrantzitsu bat da. Lanbide Heziketako zentroek teknologia inteligenteak erabiltzen badituzte, rol pedagogiko bat egon behar da. Zentroan. Irakaslegoak jakin behar du zein den teknologia hauek izatearen funtsa. Ikaskuntza prozesua hobetzeko izango da edo ikasleek egiten dutena hobetzeko izango da. Adibidez, txertoetan, ezta, konspirazio teoriak egon ziren txertoekin, txertoarekin manipulatzen ari bazen, DNA aldatzeko ote zen, hobetzeko, gauza batzuk eginarazteko edo gaixotasunak eragiteko, hori, ba, pribatutasun faltarekin dauka zirikusia. Jendeak ezbaldin badu informazioa eta ezbaldin badaki zer dagoen erabaki hartzen atzetik, ba, orduan hori halako gauzak gertatuko dira. Eta hori paraleloki joango da, ba, bueno, COVID-a eta konspirazio teoriekin, ezta? Lanbide Heziketako zentro bat, ba, teknologia adimentsuak erabiltzen baditu monitoreen bidez, ba, jakin bango dugu, ba, ikasle bat adi badago edo ez, ikasgelan, esnatuta dagoen, logeratu den, hori neurtu daiteke adimen artifizialaren bidez. Baina hori nahi dugu? Hori gertatzea nahi dugu? Nahi dugu irakaslea bere txera joatea eta esatea, ara, ikasgelan ez nuen ikusi, baina adimen artifizialaren bidez ikasten ari naiz, ikasle honek hau ez dela adiegon nire klasean. Eta horrela ba, bere puntuazioa aldatuko dut. Espekulazioa da, baina bueno, planteatu behar ditugun galdera etikoak dira Lanbide Heziketako sistemari buruz ari ganenean, gure bete beharra da. Lanbide Heziketak ba, ikasten duten ikasleek behar dituzten kapasitateak izatea. Gero lan mundura joango direlako eta algoritmoak garatuko dituztelako, kodeak garatuko dituztelako eta ba, implikazio etikoetan pentsatu beharko dutelako euren lanpostuan. Kontua ez da soilik ba, formakuntza zentroak hobetzea, baizik eta ba, gure formakuntzan, ezta? Ba, nolakoak izango dira lan merkatura iristen direnean? Zein izango da euren pentsamendu etikoa? Adibide bat eman nuen atxo. Atxo hitz egiten genuen asko ba, automatikoei buruz. Auto hauek ba, gidari gabe doaz, leku batetik bestera, eta horren atxetik zerbait dago, algoritmo bat dago, adimen artifiziala dago. Baina imaginatu egoera batean, autoa ba, zerbaitekin gurutxatzen dela, eta emakume nagusi bat ikusten duela kaleti gurutxatzen, eta beste alde batetik beste emakume bat badago, ba, umet batekin, ume baten batera maten, eta hor autoak erabaki bat hartu beharko du. Ezin izango du garaiz gelditu. Eta hor bi egoera dramatiko daude, zein izango da hor algoritmoa? Zein erabaki hartuko du autoak? Zer erabakiko du hor? Ezkerretara biratu ala eskuinetara? Ez dago erantzun bat. Ez dago erantzun zuzenik galdera honi. Baina hor irakatsi behar duguna ikaslei zera da. Honi buruz hausnartzea, galdera hauei buruz hausnartzea bizitzan. Ez da prozesu mekaniko bat. Gidaririk gabeko autoaren helburua garraiatzea da. Pasaiari bat A puntutik B puntura garraiatzea da alik eta modurik azkarrenean, baina hori programatu behar da. Horri buruz ausartu behar da, nola egin prozesu hori. Eskerrik asko. Great support here. Bueno, hausnarketa oso interesgarria izan da, pixka bat labur biltzeko besterik ez, jo hau hitz egin duzu ba, implikazio etikoei buruz, nik alditu dizut horri buruz, ekitateari buruz, adimen artifiziala, ez izatea arrakala handia, ba, klase sozialen artean. Beste alde batetik, ba, arazoi buruz hitz egin du adimen artifizialari dagokionez, ba, algoritmoei buruz, ba, batzuk tontotasun artifiziala ditu dioten hori, ba, oso kalte handia izan daiteke, ez? Gero, pribatutasunari buruz hitz egin duzu baita, pribatutasunaren garrantziaz.
adimen artifizialak ezin du urratu pribatutasun hori. Eta azkenik, ba, gardentasunari buruz hitz egin duzu baita. Helburu bat dagoela eta horrek kontsentziarekin zerikusia duela aurrerapenei buruz hitz egiten ari garenean, Lobsangekin hitz egin dugu honi buruz. Puntu honetan dena saldu diguzue, atxo etorri ezin izan zenuten entzat, uste dut laburpen bikaina egin dutela gure islariek, emaitza onak atera ditugu eta orain, ba, pizka bat, ba, zuei eman nahi dizue titxa, botako dizue titxa, literalki, hemen daukadalako mikrofono hau, eta horrela izango duzu aukera ba, edozer kontatzeko, edozer galdetzeko, eta nahi duzuen apartekatzeko. Galdera txanda irekiko dugu. Tira ba. Kokatu pizka bat distantziarekin, argi hitz egiteko. Kaixo, egunon. Ez dakit gaztelaniaz, barkatu. Posten naiz hemen egoteaz. Eta Euskadiri eta Jouri gonbidapena eskertu nahi diet. Eta eskerrik asko, ba, etorkizuneko teknologiari buruz hitz egiten ari garelako, eta pertsonei buruz hitz egiten ari garelako. Galdera gako bat dago etorkizunera begira. Eta ba, ikusi behar dugun guztiontzat, gizakiok gara ardatz nagusia. Bai, pertsonei buruz ari gara, eta baita, ba, uste dut itxaldi guztietan argi geratu dela, pertsonak direla funtsa. Bai, galdera mesedez? Bai, galdera zera da. Hobekuntzari buruz. Gustatuko ni litzaidake gure lau islariei galdetzea, ba ea posible den ideia simple batekin euren erronkak definitzea. Fernanda, eskerrik asko. Beraz, zer esan nahi duen, norbetek zerbait esan nahi duen. Bai, mikrofonoa gerturatuko dizut, guztiok zu ondo entzual izateko, bai, berriro gogoraraziko diguzu. Bai, hori da, errapikatu egingo dut. Ea ba. Nik uste dut etorkizuna orainaldian dagoela. Eta kompromiso hartu behar dugula, eraldaketarekin eta berrikuntzarekin. Oinarrian hori egon behar du, beti egon behar gara etengabe ikasten, hori izan behar du gure kultura, eta funtsezko elementuak, balioak eta printzipioak, ezagutza eta ikasketa, liderazgoa edo lidergoa, lankidetza, teknologia eta abiadura dira. Horiek dira gure gakoak. Onartuko dizugu luze izan arren oso ondo aurkeztu duzu, primeran borobildu duzu. Bai, arlezarti prestatuta neukan egia esan. Etorkizuna hemen dugu, eta gainontzekoa ez dut inglesera itzuliko, baina hori da, ez da oso argi azaldu du zeintzu diren sei printzipio edo balio horiek. Bai, ulertzen dudanez, gaztelaniazko esaldi horrek esaldi bat baino gehiago esan du. Nire esaldia hau da. Guk teknologia guztietan botoi gorri handi bat izan nahi dugu. Zertarako teknologia hori geldiarazteko ez badu gure norabidea jarraitzen. Lobsang, esaldi bat utziko diguzu laburpen gisa, guk gogoratu izateko. Gizakia dituen gaitasunak garatzea, pentsatzea, ekitea, harremantzea, eta zentzua bilatzea bizitzari. Orduan topatuko dugu gure burua. Gauza horiek, lau elementu horiek aplikatu behar zaizkio teknologiari, eta orduan bide honetik arituko gara. Horiek dira Lobsangen hitzak, eskerrik asko Lobsang Zopa, eta azkenik Joao, amaitu nahi duzu? Iruditzen zait garrantzitsuena esan dutela, nik besterik gabe gehitu nahiko nuke zirugabetasun garaiak bizitzenik garela, garai zailak ditugula,
baina gure Europako eta Erasmus pentsamendu hori lankidetzan oinarritzen da. Elkarrekin hitz egiteko ideia hori, egoera konplexua baldin bada, hainbat adimen, hainbat ikuspegi batu beharko ditugu, hori da gauzei aurre egiteko modurik egokiena. Ikusitzak egunez, Portugalgo, Namibiako, Espainiako pertsonak ditugu, eta hori da gure espiritua, Europako espiritua, Erasmusen espiritua. Erronkei buruz hitz egiteko, elkartzea eta hitz egitea. Uste dut ikuspegi horrekin erronkako, edorkizuneko edozein erronka gainditu ahal izango dugula. Bai, zurea, baino apur bat luzeagoa izan da esaldia, hori egia da. Baina ez gara lehiatzen hasiko, uste dut argi geratu dela. Hala, balioan jartzea iritzi anistasuna eta jatorri anistasuna ere bai. Eta guztiek oso ondo azaldu duten moduan dena da konpatiblea. Eta